Ez dok amairu barrun montatu genuen sentikari, lehenengo sentikaria baga bigaiga. Bueno, zaliteke eta non arten egin genuela. Baina nik uste dut hemen ikusten zela Joxanton hartzen eskua ere sentikari honetan. Lehenengo aldiz denon arten osatzen dugu gauza bat, elkarrekin sartzen dugu dantza, sartzen dugu abestiak, instrumentuak, txalaparta bezala. Lehen jaialdiak izaten zian banan-banan, ez? Hartako nahiko estrainua zen publikoentzat zertzen hau. Hori, en fin. Nahi hau genuen bakoitxeak behar zer adierazten zion espektakulu sentikariak, ez? Agabigai, agaboga, zai